Bueno, ni Maialen Urdapileta naiz, hemengo Samadanako zuzendaria. Eta hemen dantza orientala erakusten dut. Eskolak 7 urte dauzka. Eta bueno, ni txikitatikan izan nahi nuen dantzaria. Dantza orientala probatu nunean, berala jakin hau egin nahi nula eta Madrilen ikasi nun. Eta bueno, hau irekin nuen dela 7 urte eta hemen gabiltza. Hantxe bertan 70 ikasle dauzkat, 11 talde, eta nik iten dutena da dantza oriental tradizionala erakutsi eta gero hortikan pixkat ateratzen naiz, horregatik deitzen da eskola kreatiboa. Donostin erakustea, hemengo jendeak Donostin erakustea zer egiten dugu, egia esan aukera zoragarria da, eta hainbeste jenderekin kontaktuan egotea eta parte hartzea ezakit ideia oso polita iruditzen zait. Guk beti azkenean teatroan egiten dugu, eta teatroa beti Donostiatik kanpo egin behar izaten dugu, eta orduan aukera hau ona iruditzen zaigu hemen erakusteko zer egiten dugu.